Epa, oiazko hegalaria naiz. Eta arriskuan nago, ni lumatzeko asmoa dute. Kaixo, bota eskutuko esaldia. Eskutuko esaldia? Bai, adizkidea ala etzaia zaren, jakiteko. Esaldi sekretu bat? Bai, sekretua. Klabe bat? Bai, klabia. Kodia? Hoixe, kodia. Ba, puta dirik ez. Hoixe de klabia. Ni oiazko galaria nauk, eta hi? Ni, birigarro miopia. Bai? Bai. Ona. Ez gea erotu, lagunak. Lasai, rol joko bada. Bai. Kaixo lagunak, eguerdion, eta zua ongi etorri. Zer moduz? Oso ondo. Oso ondo. Hola ibiltzatzea alte rol jokutan, Batzea... Birigarroa eta ez. Birigarroa eta oio egalaria eta hola ez. Ez, izen normalagoak egiten ditugu, baina bai. Papel bat representatzen dugu, edo pertsonaia bat representatzen dugu, eta hola aritzen gara. Eta jendean pentsatzen beti rol jokuak ez dakit, bildurrezkoa diala, o keska da gaela, jende bildur ematio ze. Hori izte gola, ez da? A ber, friki xamarra bagara, baina pertsona normalak ere bagara. Orduan, jokuaren baitan izan daiteke edo beldur jokua, edo barre egiteko jokua, edo zientzia fikzioa, edo zer gauza. Baina beldurrik ez izan. Bikain, eta hi, rol jokalaria ez, eta rolarik elkartetik anator, ez da? Zer dek rolari elkartia zehazki? Ba, rolariak elkartea da, berez sortu genuen elkartea mundua konkistatzeko, baina hori sekretua da. Eta gero konturatu ginen rolaren bidez, nahi duguna da, rolaren mundua Euskal Herrian zabaldu eta euskera zaritu rolean. Karo, hemen etxio gain garatuta pixkat, enbido ordo eta holakoak, ez da? Musak hemen nahiko, ginen pentsatzen lehenko musian jolastu, eta gero erabaki genuen rola izatea. Gure bidea. Eta ez hemen ez dago oso zabalduta, baina ari da, pixkanaka ari da. Ondo, eta zukalden zemuz moldatzea iz? Ba, gustoko du, zukaldian. Etxean alabe arrezibili berra bokat, así que... Bikain, gaur ingo deuna da, ikusiko zu itxaskabra, prejitu, geho bertan tomate saltsa prestatu kuiakin, eta ingo deuna da letxuakin zerbait berezia. Ikusiko zue, eharra errezeta. Bueno, lagunak eta zuaitz, garatuko izuet pausuz pausu, nundin noebilko gehan, errezeta hoiteko garen. Ikusten dezuen bezala, hemen dakagu itxaskabra egarra, daga arraia hola terzua, ona, eundoko haua dakana, behitu, ze haua egarra dakan honek, raust. Honek, hau geldi-geldikan egotea hola arroketan, itxaskabra horreati da. Eta norbait etortzean ean, zut, haua irikitzeu da. Ia, subzioa gatikan, harrapatzitu, arraiak. Eta honek, guain hemen, kenduta daka, pintxatzeun espinatxoa. Baina hemen dazka beste bitu hemen, hemen beste hau, ikusten dezue, nola dakan? Eta hemen beste hau, kontu zibili berda, ze hauek benenua daka gaina, eta pintxatzen baizu, eundoko mina emateu. Bueno, arraio honekin ingo deuna, ja garbia da hola, tripa garbita, eskatei gabe, ingotena da garbitu, lomito katea, pasa irinetik, arrautzetik, prejitu eta erreserbatu ingo ditugu. Zergatikan, gero bertan ingo deulako tomate saltsa. Tomate saltsa prestatuko deu, kuiakin ere bai. Ingo deuna da lehendabizi baratzuiak tipulakin ondo goxatu, gero kuia eta tomate bertara bota, probatuko deu, pixkat azido samarra balin badau, azukre pixka botako jau, nahi badeu, batzuk ez bai oso botatzen ez da ezer gertatzen, zehatikan bai tomate eta bai kuia, ondo daudenean bere gozotasuna ematen dio. Eta gero horingo deuna da birrindu, iragatzi, prejitutako arraia bertan azkenengo golpe eman, eta izango gaurko plateran oinarria. Eta lagungarri esan deun bezala ingo du zerbait berezia, zehatikan ingo deu, tipulinak goxatu gurinetan, behin goxatuta daudenean salda botako deu, murrizten utziko deu, eta gero ingo deuna da, letxua moztu eta eskaldatu guretan. Eskaldatu eta gero oztu, tiratxotan moztuko deu eta saltza hortak egituko deu arraia laguntzeko. Ados? Kategorin. Kategorin. Bueno, martxan jarriko geha, ningotena da itxaskabra garbitu eta prejitzen jarri, eta zu tipulinakin jarriko zea, bale? Tipulina bi horiek hartu, hemen botako dituzu, goxatzen jartzeko, eta nik hemen beste sartaia ningotena da, olio pixka garri, arraia prejitu, kendu, eta gero olio hortan ningo deuna da ja tomate saltsa prestatu. Ados? Fin, moztu berra dukat?
Bueno, nahezun bezala, lauki txikitan iten bazu bai, eta hola ja gero ez du birrindu berda eserre, bale? Venga, esan dakoa, martxan jarri gea, eta guain mingaina iman bertio be bai, ezta? Bai, importante. Ados. Bueno, rol jokuak, beti pentsatu dugu hau nerabentzako dala, hau gaztentzako, umentzako, ezta? Baino, hain umia ez ja, ezta? Bueno, garai batean izan nintzen, baina hori be pasau jaku. Eta ez, bai, bueno, rol jokuak berez, eta hor, gure elkarteak hortan lan egiten du, rol jokuak berez edo gizonek eta nire adin inguruko jendeak egiten dute edo jolasten dugu. Eta hor gure elkarteak erronka handi badauka, emakumeak ere rol mundura ekarri nahi ditugulako. Ados. Kontua da, gehienak gizonezkoa garela eta pixkat gizonezkoak emakumeen arrazoiak pentsatzen jarrita, bat kontraesan handia dela. Konturatu ginen. Orduan, animatzen zaituztegu, emakumeak, rola probatzera eta gurekin aritzera. Eta rolariak elkartea, animatzen dezula jendia guain. Nun apuntatu bihar dia, noa jun berdue, nundik noa ibiltze zeate? Bueno, gu hasi ginen batez ere pandemian hasi ginen. Bai. Pandemian online hasi ginen jolasten. Vale. Ezin ginen elkartu, eta bueno, hortan hasi ginen. Eta berez, elkartea Donostian dago, eratu da. Bueno, Donostian dugu sedea. Vale. Baina Euskal Herri guztiko eta atzerrian bizi diren batzuen batzuk ere badauzkagu. Eta batez ere bilerak Telegram bidez eta online egiten ditugu. Vale. Eta elkartzen gara, batarteka elkartzen gara, partidak egiteko. Zenba laguntza badete bertan? 30. 30 inguru gara elkartean. Vale. Eta gero badugu Telegrameko kanal bat, rolariak kanala dena, eta hor, 150 inguru gara. Jope, vale. Denak euskaldunak, gu rolean aritzen gara, baina batez ere rolean euskeraz aritzen gara. Vale. Gure helburutako bada ere bai. Gakotako bada hori. Hori da. Eta gure helburutako bada ere bai, rola euskaraz aritzia. Bikai. Rolean euskaraz aritzia. Eta orduan denak euskalduna gara. Eta batzuk atzerrian bizi dira, badago Austrian bizi denik, badago Iruñako jendea, iparraldeko jendearen nahiko genuke izan. Vale. Ez dugu horren beste. Ez dakazu eta nahi zu hemen bultzatu hurbiltzeko jendia orduan, ezta? Bai, noski, euskaldun guztiak ongitorriak dira. Bueno, dena gara ongitorriak, dena dira ongitorriak, baina kontutan izanik euskeraz aritzen garela normalean. Eta, hauze, kanpoan gehiago ibiltzea, nondik handator rolan historia hau? Bueno, ni berez nahiko hasi berria naiz rolaren mundu hontan, baina rola, bueno, Iren, tarteko izango daiz, eta igual okorratuko daiz, Dragones y mazmorras, marrazki bizidun batzuk. Bai. Berez, hori izan zen lehen rol joku famatua. Vale. Orduan, estatu batuetan sortu zen, eta gero, eratu da mundu guztitatzea. Eta gaur egun, Euskal Herrian, ere, badago, aukera rola eta euskera ziteko. Hori da, aipatu esuna, hori da rol joko mitikoena, ozein da... Bai. Ezagunena hori da. Ezagunena izango da Dungeons and Dragons, edo Dragones y mazmorras dena, eta gero beste mila badaude, vampiro deitzen direna, bueno, gero jendearekin hitz egiten hasten zera, eta bat edo bestek probatu izan du, hola, tarteka, eta holako jokoak ezagutza dituzte, baina, bueno, hainbeste daude, euskeraz ere baitu beste batzuk, ez erakutsiko izkizut. Ekarri dituzu euskeraz dianak? Bai. Zeintzu dazkaba didez euskeraz, hemenguak dianak? Euskaran edo euskal rolalen goraka da, hasi zen Atopia, deitzen den liburu batekin, rol jolas batekin. Hau zen, Durangoko azokak beka bat sortzen du, euskeraz materiala sortzeko beka, eta lehenengo beka irabazi zuena joku hau izan zen, jolas hau izan zen, markatu. Eta euskeraz sortu den lehen rol jolasa izan zen. Eta ja behin handik tiraka, beste hainbat jolas sortu eta editatu dira, eta gaur egun, etorri handia dakarren jendea bago. Vale. Eta zertan datza zehazki Atopia honek? Nondik noa ibiliko zate joku honekin? Atopia da... oso joku ganberroa da. Lehen beldurra aipatu duzu, baina ez beldurrik ematen ez duen jolas bada. Eta Atopia da Euskal Herri distopiko batean, Euskal Herri arraro batean, bizi den, gertatzen den historiak dira. Orduan, adibidez, pinguinok daude gaztelugatzen eta oso ondo dijoa dena. Takitze gehiago, gazte jendeak, gure adineko jendeak dragoi bola ikusten zuen eta Japoniarrez hitz egiten du Euskal Herrian. Eta olakoak dira. Orduan, badaude 5 talde ezberdin, talde bakoitzak bere jatorria edo bere jokatzeko modua dauka, eta ibiltzen diratenak, azkenean da, historia bat sortzea, talde hauek antzeztuz, pertsona hau antzeztuz.
Eta zerbait, berexia esplikatzen gero betu ulertzen da jolasten den. Eta jolas hauek, adibidez, mai gainen iteia, o kalian itituzue, o elkartzeate, ez dakit, polikiroldegian, o liburutegian, edo... Ba, bera, nik jokalatu nuen lehenengo partida, jolasten nuen lehenengo partida, Topia izan zen, eta Hondarribiko liburutegian elkartu ginen. Vale. Gainera mundu honekin oso lotua dago, elkartetan elkartzen gara, eta mokau baten inguruan, anaritzen gara jolasian. Vale. Eta joku hau guztiak, rol jokuak. Patroi badakae, jarraitu behar da modu batea, edo bakoitzak bere historia daka? Bueno, rol jokuak izaten dira, azkenean laguntalde bat, elkartzen gara, bai baten inguruan, eta bat izaten da gidaria dena. Maizterra deitzen diogu, inglesez master da, eta guk euskeratu, maizter bezala. Maizter, vale. Eta maizter horrek daukana da partida prestatua. Bai? Ordan berak historia badauka buruan, eta beste jokalariek egiten dute pertsonaia bat hartu eta historia hori interpretatu. Baina noski, nik prestatzen dudana, agian zu pentsatzen duzunarekin ez dator bat. Ordan improvisazioa handia dago. Momentuan, historia alde batetik joan daiteke, beste alde batetik joan daiteke... Eta gakoa zein da azkenian, zein behar dezu? Osea, norbetik irabazten du, edo jolastia da eta ondo pasatzia, edo zein da helburua? Hori, hor gure artean ere, badugu hor, eta herrieta ingo diate, badugu gure arteko eztabaida bat, rola jolasa edo joko haute den. Ja. Eta rolan nik uste jolasa dela. Ez dago irabazlerik, ez dago galtzailerik, ongi pasatzea da, eta denon artean sortzea, historia bat sortzea. Gero, historia hortan, zu hil zaitakegu, edo ni hil naiteke, baina historian zentzua dauka. Rol jokua da, mai baten inguruan jartzen garenean, eta historia bat sortzen joaten garenean. Egia da, momentu batzuetan, karta batzuk lagungarri izaten direla. Kartak izaten dira, gidoiak ataskatzen baldin bada jolasa, edo ez baldin badago, jendeak ez baldin badago gehiagi parte hartzen, edo nolabait. Bida gaude, edo gauzak dira, edo egon daiteke, karta bat atera, edo papel bat atera, eta gertakari bat gertatzea. Zapaia bera erortzen zaigu, zer egingo dugu. Eta horren arabera, joaten gara, historia mugitzen bai egin, edo salto egin. Improvisazio totala da, azkenian, ez da? Totala, horregatik diot, historia prestatu egoten dela, baina askotan ez dela gertatzen bere, maizterra pentsatzen duena. Ona. Baina, azkenian oso divertigarria da, eta oso... jendiai sortzaileantzako oso joku beharra da, ez da? Bai, eta antzestiako... Zatan egin da ematia gustatzen zaioenantzako ez da joku hau, ez da? Ez da holako jolas bat. Asko eskatzen du improvisazioa, eta ondo pasatzea, eta hola jokatzen da. Gero bai, badaude, momentu puntual batzuetan, zu pertsonaia guztie bezala, badituzte atributo edo gauza batzuk, ez? Oinarrizko abilezia batzuk. Adiezu izan zaitezke, oso nasuk aldatzen. Baina hori adibiz, esplikatu iten da, jolasa baino lehenuo, danak esplikatzen da, edo jendia ja badaki. Jendia gutxi gora badaki, eta ematen zaio horri bat. Horri hortan agertzen da, bere pertsonaia nola izango den. Demagun, zuzarela, sukaldari bat, hola, imaginazio handiarekin, sukaldari bat zarela, eta ni naizela, harri jasotzaile bat. Eta zuk asko dakizu, abila zara, badakizu goza manejatzen, badakizu labana manejatzen, edo dena helakoa, eta ni harra jasotzailea izanik, indartsua naiz. Orduan, jolasean zehar, gertatuko da momentu batean, indarra erabili beharko duguna. Demagun, erortzen zaizula zuri zure laguntza beharko dut. Eta nik harriak endu nahi dut. Orduan, zorizko gertaera horiek ebazteko, dado jaurtiketak egiten ditu. Eta dado jaurtiketak esaten duenaren arabera, eta ez igual bata da indarrazko, zeia da indarri gabe, nik joagitearen ez da? Adibidez, edo nik adibidez daukat, nire indarra da 6koa, eta 6tik gora ateratzen baldin badu dado tiradan, zen dadoak izan daitezke 20 aurpegikoak, edo 12koak, edo 6tik gora ateratzen baldin badu, lortuko nuke egitea. Edo 6tik bera. Orduan doatuak eta jasartzen dira jolasian, eta horrek egiten dizu, aurrea pasa, oatzea, edo... Edo hau gertatzen da orduan hau ezin dut egin, beste irten bide bat bilatu beharko diot, edo dela delakoa. Eta horrela joaten gara historia montatzen. Noiz bukatzen da? Noiz... Aspertzen gara nian. Amaiketako amaiganean da hori da, hor batez ere. Vale. Noiz bukatzen den, bukatzen da... Baina, ordu bat jartzen da, osuek gelditzen zeatzen, venga, 10etan hasiko gara, 12etan bukatu da. Gehitxeago izaten da, normalean gehitxeago izaten da. Iruz palau ordu. Irulau bat ordu pasatzea. Eta noiz bukatzen da? Bukatzen da, edo helburua lortzen denean, edo denak hiltzen garenean, edo denak akatzen gaituztenean, edo holako zerbait, edo erabakitzen denean. Hori partida bakarrak, zeren badaude, adibidez imaginatu zatu, ez dakit, beste historia kontatzearen, El Señor de los Anillos edo Eraztunen Jauna. Partida batean ezin da guztia ebatzi. Orduan egiten duguna da,
partida jolasten joan bata bestearen jarraian, astero gelditzen gara kapituluak izango balia bezala, edo? Bai, hori da, eta orduan urteak egon gaitezke jolasten. Urteak, edo jabetea pasadetakun jolasten. Zein da gehien iraundezun joko bat? Zenbat denbora ontzea gehiena joko baten jolasten? Desente xamar, baina kontua da, zen maiztasunekin jolasten duzun ere. Gu adibidez gelditu izan gara, hilabetean behin jolasteko, orduan, lau partida jolasten baldin baitutu ja, lau hilabete luzatzen da. Eta tan apuntatuta ustea, segertatu dan nola zaudeten, no se situazioetan zaudeten? Hitz egiten dan bitartean, apuntatzen joaten da, importante izaten da, horria eta boligrafo edo arkatzera matia. Bai, zeren, bueno. Eta hor dago beten bat gidaria danak, ozenek apuntatzen ditu gauza hori guztiak? Norberak bere horrian apuntatzen du, edo bestela egiten dena da, gidariak eramaten du guztiaren kontrola, edo denon artean eramaten du gutxi gora bera. Orduan, bai, oso garrantzitsua da ere, bai, zeren, zu kolpe bat jasaten baduzu, edo min hartzen duzu, orduan bizitza puntuak geisten joaten zara. Orduan zuk zure pertsonaiaren kontrola, zuk eraman behar dezu. Baina, besteak ere bai eraman behar dute kontrol pizkat. Horra de jolaza da, baina jokutan beti egoten da jendia trikimainak iteituna, ez da? Bai, baina hemen ez da olako, normalen ondo konpontzen gara gure artean. Eta norbait gaizki portatzen baldin ba, sakrifikatu egiten dugu. Danak bere bila. Bueno, bota honea, zuaitz zipula. Guztia botako. Bai, dena bota, goxatzen juteko txirriki txarraka. Ikusi zuena hemen de itxaskabra indetena da markatu, zeatik angero tomatetan sartuko dugu eta hor bukatuko da egiten. Bale, hemen dakauna da, lehen da biziko urratzak eman da. Eta bitartea ingo deuna da, luramakea jungo geha, gamifikan dao, eundoko baratza daude bertan, negutegira jungo geha, eta urasak erakutziko izkigue, ze desberdina dazkaen, eta ze eharrak. Guantxe gatoz bueltan, hau hemen dikatea inberdeia. Buelta eta buelta, eta gero bagoaz, tomate saltza egitea eta eskaldatzea, urasa. Guantxe arte. Kaixo Joseba, nerea naz, hemen gauz, Luramakeko ustiategietan, eta gaurkoan letxugari buruz hitz egingo dugu. Gaurko egunean, bi letxuga mota ezagutuko ditugu. Alde batetik, udako miraria, edo marabila de verano, eta bestetik batabia, hauze askoz ezagunagoa. Bueno, hemen dekogu udako miraria, eta letxuga guztiak asterazien familiakoak dira. Ezaugarri bezala, ikusten dozue osto borobila badaukatela, eta berde ilun polita. Ertzak kiskurrak eta letxuga bera oso zabala da. Testuraren aldetik, ostoak oso kurruskariak dira. Barietate oso egokia da urtean zehar eukiteko, baina bere izena esaten duen moduan, udan da bere momentu top. Bueno, eta aurtengo usta super ona izaten ari da, eta gainera oso harin hasten ari dire. Letxugak orokorrean oso ezaugarri onuragarriak dituzte geure organismoarentzat. Hortaz apartek, ur kantitate pila badaukate eta gainera kalori gutxi. Oso aberatzak dira azido folikoan eta vitamina C eta vitamina A. Eta mineral ugari dituzte. Magnesioa, potasioa eta fosforoa besteak beste. Eta zuntz kopuru handia dauka, hortaz oso onuragarria izaten da geure sistema digestiborako. Etxerantza ailegatzerakoan letxugarekin zegin behar dugu, hori. Uretan sartu behar dugu, 20 minutu, 30 minutu, ur hotzetan. Minutu horiek pasata zikatzen dugu ondo eta jarri aldezakegu. Taper batetan, poltsa batetan edo izoskailuan normalean badekogu kajoi bat, orduan hor sartu behar dugu. Gauza da, haizea estetasuna ez hartzea. Eta orain, supertruko bat, kurruskaria egoteko letxuga jan baino lelau, kontsumitu baino lelau, uretan sartu izotz bategaz, eta jan baino lelau, izugarrizko letxuga izango dezu. Eta udako miraria ezagutu ostean, batabia ezagutuko dugu. Eta hemen dekogu batabia, hau ziur asko ezagutzen duzuela, ze merkatuta denda guztietan ikusten dugu, eta ikusten duzuenez, badeukete osto oso kiskurrak, baina ikusten duzue argiagoa badela, berde oso argitzu badeko, eta jaterakoan oso freskoa. Letxuga barietate hau urtean zehar landatu dezakegu,
baina egia da, neguan zehar, igual 3 hilabete behar ditugula hasteko, baina udan oso harin, hilabete batetan badekogu jateko prest. Bueno, eta ikusten duzue, geure letxuga ederra, zelako pinta deukon, dakizuenez Luramaken nekazaritza ekologikoa lantzen dugu, eta mimo handia emoten diogu. Bueno, eta gaurkoz hau izan da dana, baina jakin dezazuen letxuga barietate pila bat ditugula, Batavia, udako miraria, loio gorria, trokadero, kogolloak, baina hori beste egun batetan ikusiko ditugu. Agur! Hau, Nerea, gora zure negutegiak, eta hoi da hoi, barazki harra dazkasunak. Eskerrik asko, eharra urasak egakutzizkiuzu, ez piezak, Ai, ma. Bueno, bezarka da hondi bat, eta urren arte, gurian jarraitzeko, hemen da gauna da, tipulinetan ez, gurinetan tipulina goxatzen, eta hemen pregitu duen lekuan arraia, guen botako ditugu gainuntzeko osagaiak, bale? Ingo duten azua jetxi, gehiagiz berotzeko, eta tipula oso ondo moztu dukenez, tipulinak jarra, eta gainan eharrik estekin, osea, hemen gero batzu jadutziko jalte bai, bale? Hemen dikan lau edo bostale, bale? Erki. Venga, tanik hemen hartuko etena da, ontzitxo bat, tomatia arraiatuko deu, eta gero kuiare puxketetan osua ez dakit, baino erdi jago sartukoet. Vale, bagoaz, txerrek itxarraka. Kamiseta dotoriak harriek, Hombre... Zukaldari itukoiek, gainea. Eta baten bat ezagun nahi tezaite gainea. Bai, ez dakit ezagutuko duzun. Hauek, bueno... Zubijana. Hori da. Gero hau izango da Juan Mari, Arzalda, eta hau iraita. Arginano dekao? Bai, iraita, Arginano zarra. Patxauen, Arginano autentikua. Hoi da, benetakoa. Eta bat hiru burukin. Bai, eta hemen bere gure ikurra dago. Dotore, persina, titia persina beteta segak, ez da? Hori jakingoeko beto iraitak baditu, edo ez? Enau fijatu. Hoi daukak, eta gero hemen gure ikurra, rolarien ikurra, dado bada, 12 aldetako dado bada. Eta, bueno, kamiseta honen egin du gure taldeko kide batek, Imanol Etxeberriak egin du, eta bera ilustratzailea da. Vale, Rolfu pixka bat, Zapore Mordoa. Hori da, Rolfu pixka bat, Zapore Mordoa. Una. Eta hone badu bere historia, hau da, bueno, gure lagun Imanolek, bera marrazkilera izanik eta gure arteko broma bat bezala hasi zen, rola nola esplikatu, rola zer den ez dakien norbaiti. Eta hasi zen horrelako komik tira bat egiten, asteroko komik tira bat egiten. Hartu zuen beste pertsonaia famatu bat, Euskal Herrian famatu egin dena Paula Azpiazu, eta ben ere oso ezaguna den harri jasotzailea. Honea, etorriek bai. Nei, altzazitxan nola osoikan. Ega, etorri, Joseba. Bega, eta bian, txintxilika. Atxila, amar. Beraren oinarrituta egin zuen pertsonaia bat, bai? Eta arek esaten zuen, naiziola jendeari esplikatu rola zerrote zen. Eta orduan esplikatzean, joaten zen Euskal Herriko pertsonaia esanguratsuen kin elkartzen. Bat, Rolkano, Elkano beharrean Rolkano aurkitu zuen, Barrandiaran beharrean Barrandiaran aurkitu zuen, gero Perurenare, ez da noiz oroitzen beste zeizen azukan, Perurenarekin zen bat ere bai, eta momentu batean Arzubiñano aurkitu zuen. Arzubiñano. Eta marrazkia basmatu zuen, eta, pues, ze eguna proposagorik, kamiseta egin, eta... Ilustratzaile fina, ilustratzaile fina. Bai. Eta rol joko bat sortua dauka. Gero horraterako dut, eta rol jokoa. Makina maixu ditzen da. Ona. Komikia eta rola da, bi gauza batera. Joko hietatik, zein da gehiena jolaste zaten azuek? Gu denetik jolasten dugu. Badaude jolasak, jolas famatuenak, da lehen aipatu izkizuen adibidez, Dungeons and Dragons jolas oso famatua da. Eta horre, hain da famatu da, guk ere Euskara ekarri nahi izan dugula, eta gure lagun batek, horrelako jak edo horrelako euskeratze bat egin du, pixka arauak aldatuz. Beste joku famatu bat izan daiteke Warhammer deitzen dena, eta horre ere gure lagun batek egin duna da Gudamailu sortu, euskeraz ere bai. Eta, jolasak asko daude, vampiro, tematika ezberdinetako jolasa daude. Eta mundu mailan zein da errakastak egin, adakanak egin jolasten dana? Gehien jolasten dana, zalantzai gabe izango da, Dungeons and Dragons, Dragonezin mazmorraz, eta hemendik aurrera, euskara ere hasiko garelako erabiltzen, zigata zizareak euskara jaka. Zein da zigata zizareak, ekarri aldeko nea? Bai, motel, hemen dauzkat. Irau da. Eta horiek zenek asmatutako da? Zuek asmatutako dira, nondik atea dituzu joku hauek euskarazkoak? Bai, hauek gure elkarteko kide batzuk, haitzen dira, batzuk kriston ekarria dute, gure artean emakume badago, eta garazi eriz izanekoa, eta horrek, orain aspaldian azterketan dabil, baina ez du gehiagik sortu, baina agian sortu ditu 40 jolas. Benetan? Bai, makina bada.
makina bat inoiz nik ikusi dudan ekarpenik handien egin dio. Eta hauek izaten dira, pertsona arruntak, gu bezalako pertsona arruntak, jolasa asko gustatzen zaiena, rol jolasa asko gustatzen zaiena, zaiten dute euskerara ekarri, eta pixkat moldatu, Osa, dia ja jolasak existitzen direnak, eta hauek bai. Vale. Eta gero adibidez, badaude beste hainbat jolas, euskera sortuak direnak. Hor dago Atopia, lehen aipatu dizuen lehenengoa, hau dena, eta gero beste hau da, Adur. Egongo litzatekela, hau dago, euskal erdiero mitologikoan oinarrituta, orduan pertsonaiak agertzen dira, adibidez Marirekin, edo dena delakoarekin, edo, bueno, eta joaten dira historia konta jolasteko, lehendabizi, liburu ikasin behar da, jakin ibela jokoa zertazti joan, pertsonaiak zintzu dian, ez da? Pertsonaia baino gehiago, zen pertsonaiak sortu egiten ditu, norberak sortu egiten ditu. Sortu ditzazke, badaude batzuk aurrezarriak direnak, baina norberak sortu ditzazke bere pertsonaiak. Kontua da, liburuetan datorrela, mundua gutxi gora bera. Ze mundutan jolastuko duzun, azalpena. Kasu honetan, izango litzateke, erdi aroan dago oinarrituta. Baina behar dela ideia bat orduan, ez da? Bai komen izaten da, ondo irakurtzia eta ondo enpapatzea munduaz eta bere historia, ze lekutan egongo zaren. Eta gero, arauak ere, arau ezberdina daude. Adibidez honek, nolan esan dizudan lehen zorizkoa ebazteko dadoak erabiltzen direla, honek adibidez txamponak erabiltzen ditu. Orduan pertsonaia bat... ekartzen ditu, jolasak ekartzen ditu bere txamponakin, eta bere kitakin esango genuke, ez da? Oso txampon txukuna dakartza gainera hemen. Urrezkoak, urrezkoak. Egunen batean mundua kontrolatzen dugunean, bai urrezkoak izango dira, baina gaur egun oraindik ez dira urrezkoak. Ondik ez, ez da? Urrez, estalita. Hori da, urre itxurakuak izango dira. Ba, ezingo jaltireki. Hemen labanakin. Vale, urretxuak ekartzi xibeak. Hori da, torri ikusten duzu. Sakituak gero gordetzeko, pentsatzet. Bai, txampona gordetzeko, Ize da garrarua egau. Bai, hoi, 10 aldeko dadua da. 10? Ez nun sekula ikusi, zuek ikusi altzen duten hau. Hau, zea, xiba bat, emateu. Eskaro, segun eta ze tirada den edo ze tirada mota den, 10-ekoa izan daiteke, 100-ekoak ere badaude. 10 zenbaki da, ka. 0-tik bederatira. 0-tik bederatira, ados, ze polita, ni. Eta gero haue dira... A ber, mati joten igual da bat. Zaila izangoek, Bat, buelta bat eman diot. Eta gero honek adibidez, dauka. Arranua. Arrano beltza, eta bestaldian, belea. Vale. Txoriona, txoritzarra, edo zoriona, zoritxarra. Zoritxarra, vale. Eta orduan, demagun, zuzukaldaria izanik, egin behar duzula, abilezia tirada bat. Bai? Nahi dut, kipula moztu eta oso txiki nahi dut moztu. Bai? Eta zure pertsonaiak badituela 4 puntu. Bai? Orduan, zu botatzea dituzu da hauek. Eta segun ze zenbaki? Eta segun eta zenbat txorion ateratzen diren... Txiki moztuko o botolua moztuko, ez hori da. Edo beto irtengo da, edo kerrago irtengo da. Orduan, sorte pixkateko berda, eta daduak lagundu inbiarri zu hemen, ez da? Bai, baina daduak zoritxarrez, ez du bere bizitzarik eta irten daiteke berak nahi duena. Zuri bat irten zaizu, neri bost irten zait, batutan hobe izaten da. Sorte du nahi, eta ni ez. Hori da. Edo aderatziz. Onda. Eta hori da, pixka bat. Orduan, esaten zuen bezala, no? Joku bakoitzak, bere norma dazka, bere txamponak, bere dadok, eta bere mundua. Hori da, adibidez. Zenbat joku dazkikik, adibidez? Zenbat ditu da nik etxian? Zenbat nioko frikila zeate zuen taldia, zenbatekin hiltze zeate? Bada joke, jendea, oso frikia dena, badago taldean bat, oso frikia dena, eta gainera da erosle impulsibua edo kompulsibua da. Bai, eta ark izango ditu gutxi gora bera, 500 jokutik gora. 500? Bai, rol jolas. Urtian, egunian bat jolasteko. Askotan jolastu ez ditu egiten. Irakurtzen ditu, mundua zenpapatzen da, azkenean literatura da. Karo. Irakurri egiten da asko. Bai, demagun munduan esplikatzen dizula, aurre historiako mundu batean sartzen zarela. Ordan beraien sinismenen inguruan hitz egiten du, beraien eizatzeko tekniken inguruan hitz egiten du, eta liburuak ondo dokumentatuak egoten dira normalean, gero bakoitza bere punto frikia badauka eta bere puntua badu, baina orduan literatura da. Ordan oso irakurtzaletasuna handia duen jendeari, asko gustatzen zaizkio rol jolasak. Eta horra didez badaude triki baina nahiko nuke esan etxe bakoitzan erabate alda jolastu jolas hori gertatzen adibidez, partxiza da no dakau etxian. Bai, eta norbera bera forma da jolastu. Etxe bakoitzean regala desberdina daude, ez da? Bate zeinaka, bestia janda gero hogei, bestia zuzenian sartu behar da, bestia egez. Bai, bostakin ateratzen da, edo paleta egiten da, eta bendelakua, bai. Barrera hemen bai, barrera hemen ez. Etxian nago ezin dautu jan. Beti argitu inberdia gauza horiek, ez da? Hemen gertatzen dia olako gauzak. Gerta daiteke, azkenean maizterra da dena kontrolatzen duena. Maizter edo master hori, edo zuzendari hori da dena kontrolatzen duena. Orduan, batzutan maizter hori izan daiteke maizterra matxo bat,
beste honetan izan daiteke, gaizki dago esatea telebista, baina putaseme bat, beste datutan izan daiteke, edo zer gauza. Ordan berak erabakitzen du arauak momentuan nola aplikatu. Vale. Ez que hor nidaka talaba kaia, eta beak arauak juten da aplikatzen, baino behar du nenian, baina bera zuzendaria ez baldin bada, ez dauka hortarako eskumenik. Vale, zuzendariak bai egin dezake, bat edo beste. Baina, bestela ez. Hau, hemen botako deu, eta nik batzu ja botako dute bai. Eta hau dena ondo kudeatzeko, azkenian imaginazio asko behar da, ez da? Bai, bueno, hori du polita, azkenean jolasa ez dagoela erabat ertxia, eta imaginazioaren bidez, irten bide bat edo beste aurkitu dizaketzula. Demagun, basoan gaudela eta 8 kuadrilla bat etortzen zaigula, eraso egitera. Bate pentsatuko du, onena izango dela, aurrez aurre beraien aurke egitea, baina beste batek agian pentsatzen du hori da, edo segada baititia, ijungoa izen mendik, ijungoa ez bestaldetik, orduan, arazo ezberdinen aurrean, irten bide ezberdina daude. Nahi beste. Zein da nonena? Claro, hori gero dauek erabakiko be. Dauek eta maizterrak. Egun hona baldin bauka, pues lagunduko dizu, eta egun txarra baldin bauka, ba ez. Eta pi baldin bada, kontuz. Eta nahiko alua baldin bada, pues beste gauzatzen ingo ditu. Ona. Egia esan earki pasa behar dezu, ez da? Eta aspertu etxeate inbiarroz, ez da? Ez, gainera pixka eta ardoa. Baten bat pikauta bai goten dek igual. Zolakorik ez da gertatzen zen. Azkenean, gertatzen diren gauzak, zuk eragindakoak dira. Esan nahi dut, nik erabaki txar bat hartzen baldin badut, eta tirada txarra baldin baukat, sorterik ez baldin badaukat, me lo como, ni neu, naiz dena sortu duena. Ordan pikatu ez gala pikatzen gure artean. Eta ez dagoenez irabazlerik, nik ezin dut zure kontra irabazi. Ordan, normalean, ez dugu amaitzen borrokan. Batzutan bai. Beste batzutan, sakrifizioak egite ditugu, oso gaizki portatzen baldin bada norbait, inbokatu egiten dugu demonioa, eta bera sakrifikatzen dugu. Eta aurrea. Bueno, lagunak, hemen itzein da itzein, eta goaz, inbiar deuna dagoen itxoin, tipula eta batzu jau ondo goxatzia, ondo goxatuta donean, tomatea udena botako deu, murrizten utziko deu, eta kuiatxuare bai botako dio. Kala, txaska brain dadakau, eta gero inbiar deuna da, urasa hori eskaldatu, gero saltxara gehitzeko. Eta bitarten ingo deuna da, erreporte bat ikustea, jungo geha. Ados? Oso ondo. Zehazki jungo geha, Velvet bakerira, postrean bila, eta ikusiko zue, ze gauza errain duen. Oantxe gaude bueltan. Kaixo, Miriam, Maria eta Iñaki gara, ongi etorri Gasteizera eta gaur aurkeztuko dizuegu Velvet Bakery. Orain dela 10 bat urte, Maria eta Miriamek elkar ezagutu zuten, eta bakoitzak bere aldetik bazeukan bere ideia zerbait irekitzeko, olako zeo zer. Eta erabaki zuten, Amerikar gozoteki bat sortzea. Saltzen ditugu produktuak dira estatu batuetatik datozen errezetak. Adibidez, cupcakeak, muffinak, browniak eta gehien saltzen direnak dira cupcakeak. Gure famatuena da Red Velvet cupcakea. Eraginen aldetik dauzkagu adibidez batidoak, smoothiak, kafe ezberdinak, kafe ona eskaintzea da gure helburu nagusienetarikoa. Hasieran, bizpairu bizkotxoak zituzten, 2 edo 3 muffin, eta urteak pasa ahala, produktua gehitzen hasi ziren. Eta orain, 7 bizkotxo mota ditugu, 9 cupcake mota, 7 galleta. Ja ezagutzen duzue Velvet, orduan, guazen produktu berezi bat egitera. Hemen gaude Mariarekin, eta Mariak egingo digu gordilleta, gure errezeta berezia. Daukagu osagai guztiak eta lehenengo nasketa izango da azukrea, 2 azukre motoa ditugu, gurina, arrautzak eta vainilla. Eta ja, nazten joan den bitartean, gehituko diogu irina, gatza eta bikarbonatoa. Maria eta Miriam beti daude begiratzen zer dagoen pilpilean, gozogintza munduan. Eta ikusi zuten horrelako galletak modan zeudela, eta hasi ziren frogatzen. Errezeta berriak edo bere erara moldatutako
errezetak eta sortu zituzten, hori, gordiletak. Badauzkagu 5 mota. Gaur justu egindakoak, gero Lotus galleta gordiletak, pistatxo krema gordiletak, red velvet gordiletak eta txokolatezko gordiletak. Bihurtu dira gure produktu izarra. Eta gero amaitzeko, txokolatezko tantak. Bueno, ja daukagu masa eginda, eta orain forma emango diegu gordiletei, eta gero ja forma daukagunean, beteko ditugu gure izoztutako kremarekin. Normalean, festetan beti apaintzen ditugu batez ere cupcakeak. Adibidez, gabonetan, jartzen dizkiegu elur malutak, edo elurrezko panpinak, edo lako zeo zer, baita San Valentin, amaren egunetan, eta horrelako festetan, beti zerbait berezi egiten dugu. Eta behin formatuta gordiletak, izozkailura. Izoztuta daukagu, eta orain, zuzenean, labera. Eta gero ja, saltzerakoan, jartzen diogu gainetik, bainilazko izozki bolatxo bat, disfrutatzeko. Hemen geratuko gara, Maria, Miriam eta ni, eta gaietatxo frogatu nahi baduzue, ja badakizuen non gauden. Velvet Bakerin Gasteizen. Eskerrik asko, eta laizte arte, agur! Hau pairukote eta eundoko gaietak indituzue gordileto horiek ze gauza hona, Zeitxura garratuten. Ai, ama, eta gero gaina helatuak ingainean da zea jarrita, ezin be. Horretan jarraitu eta gurean jarraitu behar dugu. Beitu, hemen inberotena da honei zua jetxi. Zeratikan, beitu, bota jau saldaia tipulinara, gurinetan gozatzen zona, eta ez teunei gilegi lehortzia. Oen inberotena da letxua, uraza, eskaldatu, baina eskaldatzeko ingo diguna da, beitu, zuaitz? Hartuko ekostotxon banaka hartuko dituk, adibidez hau xe. Nehen iz atributo ditu da, zukaldaritzan. Lasai, ingo dikuenek hor puntxo golaken du, eta listo. Gero ingo diguna da, hola dazkasunean, dozena bat, eskaldau txiki bat eman, urotzetan sartu, eta gero atea, sukatu, tire eta moztu, eta tipulara sartuko dugu, bale? Hemen, ikusi zuen bezala, behitu, zenbat murriztu zaigun baratzuria eta tipulina, fin-fina da hola, hemen ningo deuna da, tomatia bota, eta hemen bai dana murriztu behar dula, Dana murriztu behar du, xamurra gelditu arte, eta kuia bota behar diot. Esan dizutena, hemen azukria dakat, normalean gustatzen botatzia, baina gozua gustatzen zaizuenantzako, ondo etortzea gatza pixkat eta azukre pixka botatzia. Nahi dunantzako hor dago aukera. Eta hemen inbertena da, kuia hau txukundu, eta beta bota gorputza emango dio, eta gozotasuna ere bai. Horregatik ikusten dut gaur ez dula beharko azukre ikan. Zeratik bakizu kalabaza oso gozua dela, eta gozo puntu hori emango dio. Bueno, jarraitzeko hemen. Leheno hasieran esan dugu, baino, joko hauek beti jendiei pixkat, bai, bildurra eman dio, ez dakit arriskutsuak dian, okero ez teunik lo ondo ingo, ez dakit pentsatzen jendiak. Bai, bueno, hor, nahiko fama txarra izan zuen pelikula batzuk egon ziren, eta El asesino del rol, eta holakoak. Bai, bueno, rol jolasa fantasia den bezala, pelikularek fantasia direla ulertzen dugu. Inork ez du ikusten horkorik kalean, bueno, edo ez oso maiz. Eta ez gara isutzen eta joaten gara pelikulak ikustera. Fama da, fama txarra dauka. Baina, bueno, guk adibidez bauzkagu jolasak, kanberroak, barre egitekoa direnak, badugu beste jolas bat, gure lagun batek sortua, pastorrola, euskar pastoraletan oinartutako jolas bada, hor ere, pastoraletan historia bat kontatzen den bezala, hemen ere, arau ezberdinekin historia bat garatuz goaz, pertsonai baten inguruan historia bat garatuz goaz. Ez du zertan beldurgarria izan behar. Jolas ganberro eta barre egitekoak ere, pila bat daude. Beldurrezkoak ere bai, Bai, ez da, danetik handago, ez da? Bai, sakrifio batzuk egiten dira, kultistak, sektak, horrelakoak ere agertzen dira. Eta, normalian bai, rol jokotan ibiltzen nahi, arlo hortakoak gustatzen zaizkio gehiago, o ez da zertan? Ez du zertan. Adibidez niri asko gustatzen zaizkit, humorezko, ni ere, pixkat gamerro xamarra naiz, eta hitz egiten ere, nabituko zen duten pixkat desente aritzen naizela, eta nik gehiago nahi izaten ditut, humorea tratatzen duten jolasak.
Baina gero, badago jendea, zientzia fikzioa nahi izaten duena jolastu. Badago jendea, agian, Lovecraft bezalako idazle baten munduan murgiltzen direnak, Cthulhuren, jainko horrela ilun batzuen inguruan, sektetako munduan aritzen direnak. Hori sektan eta beste batzuk dira, no? Ez da hor bilatza jarri eta hor gauza moitzen dian, eta hori... Espiritista dira. Hori espiritismoa da, no? Horiek ere, haizu... Rol jokoa dira hori ere bai? Ez da horrelakorik. Gerta daiteke zu rol jolasean bitartean, jolasten zagizaren bitartean, espiritismo saio bat egitean norbaitekin komunikatzeko. Jolasak horrela eskatzen diguelako. Demagun, hori, barandiarenekin komunikatu nahi duzula. Rol... Egiten duzu, roleatzen duzu, edo antzesten duzu, Ouija batekin arituko bazina bezala. Baina ez du zertan izan behar horrela. Nik animatzen zaituzte probatzeko zen jendeak, nire oso kutxun bat ere bada kulebroi bat egiten duzu. Zuzara kulebroi hortako pertsonaia bat. Eta, Carlos Alberto, nizu maite zaitut, eta... Ez, baina nik zurea naia maite dut, edo horrelako giroak egiten dira. Beraz, edo zer gauza jolaz. Edo zer gauza balio du la legia, ez da? Bai. Vale. Eta, adibidez, gauza hauek presentzialki inberdia, jendia presentzialki asko sobeto da, edo online iten dia gaur egun betet eta online danetik iten dala, hauek gauza hauek ero iten dia? Bai, gu, laipatu bezala gu, ni batez erasin nintzen pandemia garaian jolasten, eta orduan alabeharrez, online aritu behar ginen. Eta gaur egun, ordenagailu bidez, deno dugu ordenagailu etxean, deno dugu kamera, elkarri ikusten dugu, eta ordenagailu bidez asko jolasten dugu. Hobea edo politagoa da, dena bezala, harremanak beti politagoa dira, horrez aurre. Bai. Orduan hori politagoa izaten da. Bikain. Hau ikusi zua, sartu eta koloria mantentzeko, testura eta mantentzeko, komenia dena da, hartu eta zeituan hotzetan sartu. Eta guen ingo du tiretan, eta ikusi zua hemen nola murriztu zaigun. Emateu arroza indeula hemen, Baina, xamurra dago, behitu, Eta hemen gero sartuko dugu tipua letxua, eta bi huelta eman, eta ja platera erateko presteukiko dugu. Vale, hemen inbiar deun gauza bakarra da, hau, atea hemendikan lehortzeko, moztu eta bertan sartu, ikusi zu hemen tomate saltza nola martxan daon, baina badakizue, hau, zuen zituan birrindu eta goxatzen jartzeko, orduan bai azukrea berko genula. Zatik hauen dizkiu karamelu atea. Orduan, itxuingo deu denbora hemen, ondo sukaldatzia, birrinduko deu, gero arraia bertan sartu, 2 minutu eman, eta platera eratzeko prestengo behar. Baina, itxoin pixkat. Guantxe gatoz, hau, sukaldatzean dira. Bueno, launak, hemen txein deun gauza bakarra birrindu eta bertan sartu. Eta kolore hauan laranja daka ez gutxi goxatu deulako tomatia, baizik eta kuliak eman diolako kolore bixi hori, Eta gozotasuna aldi berian. Bale, hau ladakau, arraia bertan sartuko deu, eta hau minutu tardin hemen, pla inezkeo, listo dakau. Pixka gordina utzi deu, barrutikan, baina pixkat. Prejituta da hoia ia jateko. Hoi, urasa moztu, bertan goxatuko deu, eta egur gehiago emango jot, oso ondo, ezin hobe, hola, tiretan. Vale, eta honi ere bai, bota sartaira zuzenian, vale, eta honi inbertiotena da, perexi pixkat hartu, eta pikatu kolore pixkat emateko. Eta indeu, hemen, itxaskabra, hola, tomate saltxan, eta urasa berezi-bereziakin, esan dizuten bezala. Bueno, esan. Bazkaltza gombiatu nau, eta opari txiki bat ekarriat. Opari eta guzti etorriaiz? Bai. Miko txizla, mar, a ver. Segurazki ireitari gustatuko zaiok. Ona! Eta imanolekin dago kapixetea. I bazkaita gombiatu nokenek, bintzat, nik kapixetea mobe. Hemen txegarri, oan txegarriko juta, hemen. Ze gauza polita dan, Benetan, aitan ajungo nago enteatzekain, konturatzekain. Datorrela berare jolastera, ekarditzala emakumiak, gurekin jolastera, horren beharra daukaguta. Bikain. Eta nahi dunean, sartu gure blogorrian, rolariak.eusen. Rolariak.eusen sartu, eta hor bertan, ja, ze jartzen zu. Segunetan izaten dian, nola, honena da, idatzi eta gelditu. Gu badugu Telegram bidez, badugu kanal bat, eta kanal hortan joaten gara gure partidak eta eskaintzen. Eta urtean zehar, egite ditugu, jardunaldi bereziak egite ditugu, bai Donostian eta bai Euskal Herrian zehar. Eta orain, azken aldian, azoka txikitan gabiltza, liburu azoka txikitan gabiltza. Eta hor, beti egoten da aukera rol partida bat probatzeko. Ze ona. Ordan gombiapena guztioi eta emakumea baldin bazarete, are gehiago. Zeratuko nago, juten manau kamisetan hau merdiat, o... Ez te beharrezkoa, baina kartzen baldin bai leku berezi izango jau. Obeto tratatuko jau. Ona. Bueno, irrikitan, guantxe, etxia junda, esemekin, launekin, obentzate, hola, rol joko baten aritzeko, bai? Bueno, launak, hemen txe, inbiar deuna da, esan dakoa, platera eratu.
ingo deuna da, hau, arraia jartzeko, eta hemen bezalde, hau jarriko jau hemen, eta goitu kartu berrian, ingo itena dek, hau, hemen jarri horrela, vale, tomate, azpin jarriko jo, tomate eta kuia, horreti dago, laranja dago, kiston kolore polita daga, eta gozotasun bat, ezin hobia, bat, bi, eta hiru puska, horrela xe, adibidez, eta hau onduan, koiadaka ehar bat, lagungarri. Horrela xe. Eta beste gabe lagunak. Botako jotena da olio tanto batola. Territ. Txirreta txiki bat. Bueno, azteko eta behin zuaitz. Mi esker etortzeatik. Zuai gonbidapenatik. Mi esker hau iteatik eta gaina euskera ziteatik. Eskerrik asko zuei. Eta jarraitu horrela, goxatzen eta goxatu arazten. Hori da, lago zen berdin. Agur launak. Agur.